urte ilegalizazioa mehatzuren ondoren, baina bestalde horren ondore sortu ziren herri ekimenak, mobilizazioak eta bar, ba, nik ere bizi izan nituen. Goratzen dut La Casilla pabelloira joten ginela, ekitaldietara eta hortik aurrera ba, nabaritu zen, ba, jendeak proiektu hori aurrera eramateko gogoak zituela eta auzoetan eta herri desberdinetan hori ikusten zen. Ni garaio horretan 15 urte nituen, ilegalizazioaren mehatxu eman zenean, eta ez neukan botan bateko aukerarik. Baina 18 urte bete nituenean, ba, oso argi neukan ze aukera defenditu behar nuen ni, eta zeren alde ipini behar nintzen, eta hori Euskal Herria Bildu da. Gaur egun Euskal Herria Bildu gizartean aldaketa baten alde egiten duen alderdi bakarra dela esan daiteke, eta ni gazte eta feminista bezala aldaketa horren nahiarekin identifikatzen naiz. Gainera, Euskal Herria Bildu denok sortzen dugu, hau da, herritik sortua da, eta herriaren zatzu zendua. Eta hori da beste alderritatik desberdin zen gaituena. Kalean gaudela beste pertsonekin lanean, instituzioak ahazten ditugu era batean, eta ba, itzaldiak, ekitaldiak, tailerrak, jaietan ere ba, haien presentzia, gure presentzia aurki daiteke. Eta hori da, nire ustez, giltza, arlo desberdinetan lan egitea, ba, gure proiektua eta helburuak aurrera eramateko.